Hemen bertan, Nafarroko Parlamentuaren aurrean manifestazio egin genuen. Nafarroko pentsiodunen mugimenduak parlamentu talde guztieri zuzendutako gutun bat ematerekin batera. Idatzi horretan, Nafarroko milaka pentsioduni eragiten dieten bi erreklamazio aurkeztera etorri ginen. Gaur, hilabete bat geroago, hemen gaude berriro eta jarraian, Nafarroko gobernuaren egoitzaraino ere hurbilduko gara. Ozen eta argi esateko ez garela geldituko harik eta berehalako bi aldarrikapen hoiei irtenbidea ematen dieten artean. Eta noski, oraindik bete gabe dauden gainerako aldarrikapenak ahaztu gabe. Lehenengoa, 1979a, baino lehen, lan mutualitate zarrei ekarpenak egin zizkieten Nafarroko mutualista erretiratuentzako irtenbide bat eta zergapetu behar ez zituzten ekarpenengatik. Persona fisikoen erregimendua zergan dagozkien itzulketak. Horretarako Nafarroak 2009an onartu zuen araua indargabetzea eskatzen dugu. Izan ere, estatuko gainerako erkidegotan ez bezala, Nafarroan 2019ko ekitaldiari dagokion persona fisikoen errendimenduaren zuzenketa baino ezin da eskatu. Eta 2020, 2021, 2022, 2023 eta hurrengo urteetako itzulketak ez dira aintzat hartu. Horri dagokionez, Nafarroko gobernuak oraindik ez ditu aurkeztu 6 hilabeteetako epean. Euskal Herria Bildurekin aurrekontuen negozioaren esparruan egiteko konpromisoa hartu zuen arau aldaketak. Bigarrena, eskari hori Nafarroko gobernuak EH Bildurekin duen aurrekontu akordioaren beste punto bat dagokio. Hainbat sailen eta legebiltzarreko taldeen ordezkarien artean lantande bat sortzeko konpromiso hartu zuen. Pentsioak landu eta hobetzeko. Lantalde horrek pentsioei buruzko legedi osoa aztertzea zuen helburu. Kotizazio gabe pentsioak, errenta bermatua eta zerga bidezko kenkariak. Baina baita araudian egiten daitezkeen aldaketak ere. Zerga kenkari hoiek eragiten dieten pentsiodunen 2025. Urterako. 15.120 euroko gutxieneko errenta jaso ahal izan dezaten. Hau da, 1.080 euro amala ordainsaritan. Akordioak lehen bai lehen bete, konponbideak orain, ez gara geldituko lortu arte.